Bueno, 2012an Martin Txipi elkartea sortu genuen Gasteizen eta Araban Euskal Nafar kontzientzia, gure historiaren ezagutza, gure oroimen historikoa lantzeko eta jende artean zabaltzeko. Horrekin batera, 2014tik aurrera, erabaki genuen lagun bati Martin Txipia edo Urteko Nafarra saria ematea bere lana eskertzeko. Aurten, bere karrera osoan edo lanaldi osoan egin duen lanagatik, baina bereziki aspaldi honetan ikusten dugulako oso ondo lantzen ari dela eta modu grafikoan irudien bitartez eremu hau Euskalau Alaiain bitartez, Astitza eta orain egin berri duen 1920ko kontuaren inguruko komika erabilita, aitortu dugu Zizkun Benetanen lan aparta eta nola ez animatu hildo horretan aurrera egin dezan, hori da. Jakin badakigu, burujabe izan nahi duen herri batek ere bere historiaren burujabe izan behar dela eta bere memoria kolektibo propioa landu behar duela. Azken finean, orain arte iritsi zaigun historia edo ikasi dugun historia, herri honek bereganatu duen historia, gure zanpatzaileek edo estatu preso gaituzten estatuek helarazi digute. Eta kontatu digute beraiek nahi izan dutena eta beraiek nahi izan duten erara, beraien interesen arabera. Orduan hor uste dugu lan handia daukagula aurretik egiteke.